Kaixo! Aupa! Bueno, Bilbora etorri naiz aste nagusira, baina zuek ikusiko ezue iazko aste nagusia. Jokin desastre hutsa dalako. Desastrea naiz eta, bueno, baina dakagunakin egiten dugu alduguna eta kitxo. Eta jarraitu Maketo irratia. Jarraitu mesedez, osuz eta disfrutatu logaz. Bueno, etorkizuneko jokin naiz eta hemen nago azaltzeko zer gertatu zen atzo. Kaixo Iruñe. Bueno, Iruñe eta biok etorri gea Bilboko aste nagusira eta Iruñe bain hortikan dutxatik ateatzen ari da. Gaur ja bihar da, baina bihar gaur da. Orduan, Back to the future. Bai, orain ikusiko ditugu atzoko irudik batzuk eta gero pues ja gaurko irudik batzuk eta bueno, ikusiko dezue. Feel free, utzi. Danak jarraituko du bere bidea. Girar, Kaixo eta biok, txandan! Hemen nago Maketo irratiarekin! Bueno, atzo arratsaldean egon ginen poteatzen, gero txandain genuen, gero Kainakaren kontzertua joan ginen eta azkenan bidatu nintzen parrandan. Eta gaur, eguardian joan gara bazkaltzea, ikusi atzuen moduan. Eta gero ja, bueltatu izan behar dugu, ni super negatuta ninguelako eta siesta egin behar nuelako. En fin, pixat heldua nago edo, ez nekatuta oso, gainera, bueno. Baina bain, bagoaz, gozatzera. The next day. Bueno, hirugarren eguna hemen gozaltzen ari gara. Atzo egun bat izan zen. Nik erabaki asko hartu ditut, eta gero oain bagoaz Maketo irratirekin podcasta egitera, zuzenekoa. Eta nik arratsaldean dakat Kontzertua. Kasi, joi, ama. Dakat grabazio bat ETV-rekin, total. Gaboneko kantak, hemen abuztuan. Ez, sekretua da. Bai. Zer da gabonetako kanta bat? Guazen, guztiok belena. Hori ere bai. Bueno, eta hori, eta hoain bagoaz, ea Amabitan. ze esate duten, maketikoek. Ale, hau oso fuertea da, nago, Bilborroken Maketo irratiarekin. Yepa! Tio, erosi webcama. Ez que hori da nahiko webcam. En teoría, merkatuko, Bueno, egin dugu maketikoekin podcasta. Bai. Bazkaldu egun termibusen pixka. Bueno, bazkaldu. Nik bai. Baten bati, lagun bati, ez da jokin, lagun hori ni naiz.
okurritu zaio jartza pikantea bere wokari nudelei. Iruñe agurtu bat bi eta... Pikatuko dit. Nik Indonesian ikasi non. Osea, begira, jarri zaizkit, kasi puztu zaizkit, bikoiztu zaizkit ez. Broma da, baina nengo, horrible. Pikatuko dit. Eta hoxe izan da pixka bat gure aste nagusia Bilbon, eta baina horretara, eta, bueno, de hecho, este gunean jugonaz Barcelona, así que ez dakit noiz editatuko deten hau. One eternity later. Ale... Agur. Agur.